Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko solastu saio honetara bertaratzeagatik, badakigu hondartzara joateko oso giro aproposa dagoela, eta edo terraza batean egotekoa, eta hala ere, animatu balin bazeate, asko eskertzen dizuegu. Solastu saio hauek, webmintegi hauek, aldian behin antolatzen ditu ueuk, garaian interesa duten gaiak eta lantzeko. Oraintxe master berri bat aurkezten ari gara, eraldaketa digitala izenekoa, eta horren harira, egokia iruditu zaigu, solastu ueu saio hau antolatzea. Saioakin hasi baino lehenago, ohar txiki batzuk, aipatu dut, uste entzungo zenutela, baina saioa grabatu ingo dugu, eta aurrerago ueuren webunean ikusgai egongo da. Hortaz, soinu ahalik eta garbiena eta izateko ikusle zeaten hori mesedez eskatzen dizuegu mikrofonoa itzalita eukitzea, oentxe bertan horrela daukazue, perfecto. Aurre ikuspena da saioak ordu bete inguru irautea, asko jota. Hasieran lehenbiziko 3 ordu laurdenak edo solasaldia bera izango da, eta azkeneko ordu laurdena edo galde erantzunak eta egiteko baliatuko ditugu, eta horretarako txata baliatu dezakezu. Irakurriko ditugu zuen galderak eta pasako dizkiegu islariei. Eta besterik gabe, az gaitezen saioarekin. Izena eman diogu zertan da eraldaketa digitala. Eraldaketa digitala kontzeptua bera ez da gauza berria, ez da, gainera ez dauka oso definizio zehatza ere, baina, azken finean eraldaketa digitalak erakunde, enpresa, gero sakonduko dugu honetan, zenolako enpresa o zenolako erakundek, beren prozesuetan eta herramienta digitalak baliatzean datza, baino ez bakarrik digitalizazio hutsa, esan nahi, ez da bakarrikan ordenagailuak ekartzea enpresara edo dokumentuak eskuz idatzi beharrean Word edo antzeko edo LibreOfficeko programekin erabiltzea, baizik eta prozesu osoak hasieratik modu digitalean pentsatzea, diseinatzea, garatzea, erakundeak dituen, bere barnelaneko prozesu guztiak, baina baita bezeroekiko edo interesunekiko harreman guztiak eta forma emateko. Horrek askotan, enpresan edo erakundean kultura aldaketa bat eskatzen du. Esan dugun bezala, ez da bakarrikan ordenagailuak lanera ekartzea, baizik eta horiek beste modu batea ekartzea. Horregatik, kontzeptua bera berria ez da, baina orain erabaki du ueuk master berri hau eskaintzea, eta horregatik iruditu zaigu egokia gure buruek galdetzea zertan dan gaur egun eraldaketa digital hau. Eta horretarako, honen gainean hausnartzeko 3 kide gonbidatu ditugu, horien artean daukagu alde batetikan Edurne Larraza, kaixo? EHUko informatika fakultateko irakasle, konputagailuen arkitektura eta teknologia sailean, eta konputagailuen arkitektura alorreko ikasgaietan. Eta hortaz gain, informatikaren irakaskuntzan eta irisgarritasunean ikertzen diharduzu, eta ueun bertan ere informatikako sailaren buru ere izan dakoa zea. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Bestetik, Gorka Julio, arratsaldeon zuri ere. Kaixo, arratsaldeon. Informatikaria, azken urtetan teknologiaren eta ekonomiaren arteko harremanetan zaude bereziki interesatuta, Talaios kooperatiban lantzen dituzu honelako ekimenak. Gaurtxe bertan,
ez da albistea, baino, ikusi dugu UEUko beste udako ikastaro batzu ere antolatzen ari zeatela, bueno, hitz egingo dugu horri buruz, behar izan azkeo, eta TEX, ez dakit, oso ondo nola, TEX esan dugu, vale, ekonomia soziala eta teknologian burujabetza uztartzen saiatzen den elkartean ere diharduzu. Bestetik, oraingoz, gonbidatuekin bukatzeko, Miren Berazategi, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Barkatu, uste genuen mikroa etzen okela, bale. Bai, ez mikroa jarri gabe neukan. Bale. Miren, Deustuko Unibertsitatean, bere garaian giza zientziak komunikazioan lizentziatua eta komunikazioan doktorea, gaur egun Deustuko Unibertsitatean irakasle, komunikazioko titulazioen arduradun, akademikoa, eta tesia datuen kazetaritza eta antsiedade matematikoaren inguruan egindakoa. Eta alor horietan egiten du gaur egun irakaskuntza eta ikerketa, eta bestalde UEU kidea, eta UEUko talde eragileko kidea ere bada. Arratsaldeon. Eta ni Mikael Madina, bere garaian ikasketaz filologoa, baina Deustuko Unibertsitatean komunikazioko ikasgaietan irakasle naiz, eta azkenek urtetan batez ere datuen komunikazioan eta aritzen naiz. Bai? Aurkezpenak eginda, hasi gaitezen pixkanaka, gaiari helduko diogu, eta galdera orokor bat planteatu nahiko nuke, hasteko, eta gero ja joango gea pixkanaka zehazten. Egira dizuedan lehenbiziko galdera, izango litzateke gaur egun, esan dugu, eraldaketa digitala ez dela kontzeptu berria, baina orain erabaki dugu, UEUk erabaki du master hau aurkeztea. Gaurko egunetik, zeintzuk uste dezue diala, erakunde batek, eraldaketa digitalan bidea jorratu nahi balin badu, topatu ditzaken erronka nagusiak. Dakite zen norbaitek hasi nahi duen, oso galdera zabalakin hasi nahi zen. Hori Gorkarentzako galdera da. Jarri dizut, Gorka. Imorro, bai. Erronkak edo zailtasunak askotariko dira alde batetik ere segun eta erakundea bada ere ekonomikoa, hau da zenbat aurrekontu dagoen gauza horiek atenditzeko, bestea izan daiteke pertsonalena, bai, hau da zenbat jende dagoen prest horretarako eta ze gaitasun dagoen erakundearen barnean atenditzeko horiek, bestea ezagutzarena eta sartu gabe oraindik gauza ez, ideologiko edo pentsamenduzko edo perspektiba teknologikoan baizik eta teknikoari bakarrik atendituz ze ezagutza maila dagoen erakundearen barnean edo ze gaitasun hori kontratatzeko ere hori izan daitezke. Eta orokorrean esango nuke baina dagoela ere, eta hau denoi eragiten digun gauza badela, nolabait dago percepzio bat, hau dela super importantea, gure bizitzak zeharkatzen dituela, ez bakarrik erakunde mailan, baizik eta bizitzetan, garrantzi horren aitortza dago, nolabait, baina ez dagoena da, horria txikita, bai jakintza, bai baliabide, bai perspektibari lotutako erabakirik, hau da, garrantzioa denari etzaio atenditzen, nolabait desmaterializatu dugu teknologia. Hau da, gure bizitzetan dago, etengabe dago, garrantzioa da, baina inorrek nolabait ez dio orduan etortzen diren soluzioak, etortzen diren praktikak, dira erosoen, errezen edo orokorren diren horiek, eta ez dago perspektiba ez kritiko, ez erabaki, kritiko deitu edo ez, erabakiak ez dira hartzen horren inguruan, baldin eta ez badira kasu batzuetan eta erakunde batzuetan gaitasuna dagoela, baliabidea daudela, edo pertsona batzuek bai jartzen diotela pixka bat begirada horretan. Eta igual, eraldaketa digitalaren marko honek, edo UEU proposatzen ari duen master honek,
behar bada hori da gaitu nahi duena, ez? Osea, jende bat egotea erakundeetan gaitasun horiek eskuratu aldituena, eta beraz, atendituko dituena horrelako arduraz, bere erakundean izan enpresak, izan kooperatibak, izan herri mugimenduko eragileak edo gizataldeak, edo zein direla, administrazio publikoa, adibidez, atendituko diona behar hori, ez, pixka bat. Hor, kokatuko luke edurne botatako bola hori, edo pelota hori. Oso ondo erantzun diozu. Bai, gainea gai alorrasko atera dira, apuntatzen nahi naiz gero berriro ateratzeko bai. Nik pixkat Gorkak botatakoari heldu nahiko nioke edurne hartzen badiazu, hortik ni joalako baita ere pixkate, erronken ikuspegitik. Eta neurri batean igual informatikaria ez dan bakarra naizen aldetik, nabarmendu nahiko nuke ere erronka bezala, Gorkak aipatzen zuen, ez? Asimetria horretan, garrantziaren aitortza horretan, nolabait ontzat eman dugun nonahikotasun hori edo halabeharrezkotasun hori, ez, digitalizazioari dagokionean. Eta askotan horrek lotuta daraman asimetria horretan, gai teknologiko edo informatikan aditu direnentzat delegatzeko gai bezala ulertze hori nik erronkatzat planteatuko nuke baita, ez? Eta zentzu horretan uste dut, gauden momentuan eraldaketa digitalak noski badaukala osagai teknologiko eta tekniko garrantzitsu bat, baina esango nuke seguruena eraldaketa digitaletako prozesuetan aldagai esanguratsu edo kritikoena ez dela bereziki teknikoa eta gehiago dela politikoa, ez? Gehiago dagoela erabakiguneetan eta erabakimenean eta egiten diren hautuetan, ez? Eta zentzu horretan, nonahikotasun horrek berez dakarren errazena eta sinpleena eta bide frikzio gutxien duen bidea, ez da izaten normalean dena delako erakundearen norabideari eta helburuei mesede gehien egiten diena bereziki, ez? Orduan, pixkat monokultiboan ekarretako proposamenak dira, ez? Non nahi daude, errezak dira, askotan merkeenak izan daitezke baita ere, baina, arretaz zaindu beharko litzateke baita ere, errolako prozesuetan eskura ditugun irten bide horiek zen neurritan eramaten gaituzten joan nahi dugun toki horretara, ez? Erakunde bezala. Hori da nire ustez erronka nagusienetako bat. Edurne zerbait gaineratu nahi duzu? Azkenean ezagutza, ez? Ezagutza eta ez naiz ari informatikari gisa, ez dut esan nahi inondik inora mundu guztiak jakin izan behar duena informatikaria, baino tresnak kontzienteki erabiltzeko, kontzientzia bat eduki behar da, eta jakin behar da nola erabili modu egokian. Orduan, irakaskuntzako nire alderdi dozentetik ateratzen den erantzuna da hori, erronka handia daukagula ezagutzarekin eta ezagutzaren transmisioan. Gutxi gora bera, aipatu duzue, Gorkak aipatu ditu erakunde mota desberdinak, esan du, izan enpresa, izan kooperatibak, izan eta hori izango litzateke agian beste galdera bat. Orain, zer etxadira? Biren mikroa mesedez. Txatela jazakazu. Sarreran badago horren baitan behiratu bono bat amarrekoa. Hori bilatu. Bilera batean nago behar bat zu deitu berriro, baina bilatu hor, bale? Eta bestara pagatu. Bale, barkatu. Gero emango dio, baimena berriro hitz egiteko. Komentatzen nahi nintzen, pixkaten isilaraz egin zaitugu mikroa piztuta utzi dezulako. Ai, ez dut kendu, barkatu. Ez, jazta, lasai. Ez, komentatzen nahi nintzen, Gorkak komentatu duenaren arira, edo galdera, irudipena daukat askotan eraldaketa digitala, nolako prozesuak oso lotuta ikusten ditugula, edo gizartean oso lotuta ikusten diala, erakunde edo enpresa jakin batzuekin, ezakit, Industria 4.0, eta olako zea hundiak, ez? Baina,
beste erakunde mota batzuk ere, pentsatzen dut, egin dezaketela behaien prozesuak, eta beste maila batekoak izango dira, ziurrenik, bakoitzak bere ahalmenaren arabera, baino, ez dakit, demagun, Bolondresek osatutako elkarte batek, edo kooperatibak aipatu ditu Gorkak, edozein erakunde motak edo egin dezake honelako prozesuren bat. Bai, Gorkak lehen aipatu du, ez? Ze azpiegitura behar dan, batzutan ekonomikoki erronka handia izan daiteke, baino, hainbat kasutan, egin beharrak ere eramaten zaitu azkenean aldaketa hori egitera, eta bernik gogoan daukat, duela urte batzu ja guraso elkartean nengoela, sortu zitzaigun arazotxo bat. Bidali behar genion guraso mordo bati mezu bat, eta nahi genuen mezu hori izatea pertsonalizatua. Kasu batzuetan hizkuntza, familiaren izena aurretik joatea, eta horrelako kontutxoak, etzan gauza handia. Eta, nik komentatu nuen, hor badago tresna bat, kalkulu horri batean datuak jarrita, eta mezuan beharrezko kodeak idatzita, pertsonalizazio hori egiten duena. Noskizu informatikaria zarenez? Txabanez, informatikaria da tresna hori garatu behar duena. Gero, tresnak prestatuta daude edozeinek erabili ahal izateko. Orduan, behar duguna da, tresna horiek existitzen direla jakitea, eta neurri batean gure pentsatzeko erak nolabaiten moldatu eskaintzen zaizkigun tresna horietara. Gaur egun hori izan daiteke eromena, zeren tresnak agertzen dira toki guztietatik, mota guztietakoak, eta orduan pentsatu behar duzu, zein enpresak ematen duen, zeren batzuk doainik dira, doainik baldin badira gure datuak erabiltzen ari dira, guzti hori hor dago. Baino aldaketa horiek bideratu daitezke edozein mailatan. Era bat, nik gehituko nuke, ez bakarrik, noski taldeetan, Edurnek aipatzen zuen bezala, edozein modutako gizatalde, edozein modutako mendebaldetik ari gera, eta testu inguru jakin batetik, baina gure ingurunean edozein gizatalde digitalki komunikatzen da, eta kasu askotan elkarte informalek ere erabil dezakete, erabiltzen dute, tresna digitalen bat, edo bitarteko digitalen bat, beraien ohiko jardunean, askotan gainera hori izaten da, eta bada gaur egun, gizarte mugimendu askorentzat posible izateko modua, besteretara aurrez aurrekotan, elkarguneak ere batzutan zaildu direlako, edo herri berekoak ez garen jendea elkartzeko modua ere izan liteke, nik ezagutzen ditudan gertuko kasuak, hezkuntzan bezalaren kasua adibidez, hor aurrez aurreko topaketak egin daitezke, baina horren jarduera posible egiten duena ingurune digital bat da, ingurune digital bat gabe, komunikazio tresna horiek gabe, txat bateko edo besteko talde horiek gabe, mezuleritza elektronikorik gabe, ez litzake posible izango gaur egun sortzen diren mugimendu batzuk gertatzea. Eta ez hori bakarrik esan gehitu nahi nuen, maila individualean ere, gure komunikazio pribatuetan, askotan, maila handi batean, eman da eraldaketa digital hori, eta komunikazio pribatu eta partikular eta pertsonaletan ere, digitalki komunikatzen dugu parte handi batean, askotan, oso kontziente izan gabe, edo hartu gabe, eraldaketa horrek dituen eraginez, edo izan ditzakeen bestelako ondorio ez, onerako eta txarrerako, baita ere. Bai, Edurnek komentatu duenaren aritik, garbi dago gaitasun batzuk landu behar diala, baino ez dutela zertan izan behar, nola esan duke, teknikoenak, edo ez bakarrikan gaitasun teknikoak, bestelako gaitasun batzuk ere beharrezkoa dira, aipatzen zeaten ari zatenaren arabera.
beste gaitasun izan daitezke baliagarriak onelakoetan? Bueno, gaitasunak eske pila bat, baino pentsatzeko eran, ez, azken batean datuetan oinarritzen da batipat digitalizazio ingurune hau, ez, datuak dauzkagu, datuak tratatzen ditugu, eta nolabait ere, datu horiek aztertzeko gaitasuna eta modu kritikoan aztertzeko gaitasuna beharko genuke. Datuen analisi eta interpretazioa egiteko pentsaera kritiko hori erabiltzea beharrezkoa da. Sormena ere beharrezkoa da horrelako ingurune batean, dauzkazun baliabide horietatik zeo zer atera ahal izateko. Pentsaera konputazionala nik uste dut oso garrantzitsua dela, ez? Jakitea azkenean makinek nola funtzionatzen duten eta makinak nola funtzionatzen duen baldin badakigu, agian eraginkortasun handiagoa lortuko dugu makina horietatik. Kontziente izan behar dugu ere denok ezin dugula denetatik jakin, hori oso argi eduki behar dugu, ezinezkoa da gaur egun dagoen jakintza guztia pertsona batek edukitzea, adimen artifizialak agian izango du guk, ez? Eta orduan, talde lanean aritzeko gaitasuna ere oso garrantzitsua da. Askotan ikusten duzu ez, jendea kriston habilidadeak dauzkana, konputagailuekin programazioan oso ondo aritzen dana, baina gero ez jarri talde lanean, zeren gaur egun gauza potenteak egin behar direnean ezinezkoa da taldean ez baldin bada. Eta gero, datuekin ari garenez, eta askotan datu sensible eta ari garenez, datu horiek modu seguruan mantentzeko jakintza ere, nik uste dut oso garrantzitsua dela. Segur askona gaitasun batzuk utziko ditut, gorkaketan birenek lagunduko didate. Ez dira gutxi. Ni aterako naiz pixka bat Marko, gaitasunen markotik, baina berdinera iristeko. Nire interesatzen ikustea ere, erakunde mailan eta holako enpresa teorian eta hola erabiltzen da asko, bizioa, misioa eta balioak, ez? Osea, marko hori. Eta iruditzen zait gaitasunekin lotuta, nolabait bizioa erabat kooptatuta daukagula, hau da, ez daukagula teknologiaren bizio propio bat, eta hori gaitasun bat eskuratu beharko genukeen gaitasun bat dela, badira teknologia begiratzeko beste perspektiba batzuk, hau da, ez Silicon Valleyen oinarritutako horiek bakarrik, nik ez dut esango jakin behar ez ditugunik, baina iaia fededun bihurtu gara, edo hortik datorrena ia bihurtu da orokortua esango dut, baina normatiboa eta normala baino normatiboa esango dut. Orduan, badaude beste batzuk, badaude beste filosofia batzuk, beste pentsamentu eredu batzuk, horiek igual balio digute begiradak beste leku batzuetatik jartzeko. Adibidez, Jujuiren kosmoteknia, hau da, bakoitza bere pentsamendutik teknologiari begiratzeko gaitasuna, edo Jasnaia Aguilar Gilek proposatzen duen tekiologia, hau da, komunitatetik eta auzolanetik egindako informatika eta teknologiak erantzun behar dio da komunitateara, Mackenzie Worken perspektiba klase borrokaren perspektiba eguneratua teknologiari begira. Hau da, badira bizio perspektiba batzuk jaso beharko, gaitasun bezala ere jaso behar ditugunak, ez ditugulako. Misioari begira, hau da, zer egin eta orain eta hemen, nik uste askotan efektibitateari begiratzen diogula, baina efektiboak diren gauza, ni batzutan ikusten du jendea, tresna eta teknologia batzuk erabiltzen efektibotasunetik gutxi daukatenak. Eta ez dakit oso bera jetxita gurasoen WhatsApp taldeak adibide oso bat iruditzen zaizkit esateko teknologia ez efektibo batena adibidez, baina askori okurrituko zaizkigu beste esfera batzuetan, ez? Orduan, batzutan ere, bai, eta enpresa eta erakunde mailan erabiltzen ditugu teknologia batzuk, efektibotasunari begira, baina inoiz, edo oso gutxitan,
Ez galdetzen diogun gure buruari zer uzten dugun alde batean, ez? Eta ze galtzen dugun, bai? Batzutan datuak ere oparitzen ditugu, gure enpresa edo erakundeak datu horiek oparitu barri zituenean, bestera batera gauzak egiteko aukera galtzen dugu, bueno, badira beste gauza batzuk inoiz galtzen ez digunak. Eta balorei begira azten bagera, ja hekatombea dago. Hau da, ez dago gaitasun eta perspektiba etiko bat jarriko duena honetan guztian, bai? Izateko, behintzat, esateko, ez? Gai izateko, nik hau ez dut nahi, edo hau ez zen nahi genuena, bai? Baina, orduan, egin dut misio-bizio baloreak eskema hori erabili, baina da, gaitasun kritikoa eta lanketa hori ez dakagu, gero analizirako gaitasunak ere hobetu beharko liake, eta uste dut, lanketa teknologikoaren perspektiban, lanketa egin nahi duen ikasketa edo hezkuntza eredu batean hori oso fuerte izan beharko luke, eta beti ere akonpainamendu bat egon beharko luke etikari lotutako ere zenbait gauzekin. Hau da, baloreak nun eta nun gelitzen diren, ez? Honetan guztian, ez? Eta nik uste hiruko hori interesgarria dela, gaitasunei begira jartzen garenean ere. Ni ere, nitzagatik, puntu honetan, erabat adoz, pixka bat gaitasunen eta kompetentziaren marko horri ere, buelta bat eman beharko litzaiokeela, mai gaineratzen ari garen honetan, ez? Askotan dirudi, ez? Gaitasunen eta kompetentzien ikuspuntu honetan fokoa jartzen dela asko Gorkak esaten zuen, ez? Operatibotasunean eta eraginkortasun ustezko baten, produktibitatean, ez? Aritzean. Eta agian bereziki digitalitatearen edo digitalizazioaren testu inguruan ikusten ditugun ondorioengatik ere bereziki presazkoa edo urgentea izango litzateke pixka bat Edurnek aipatu dituen sakoneko gaitasun horiek gehiago lantzea, ez? Bere halakotasunetik begirada hori pixkat altxa, erritmo batzuk kuestionatzea eta fokoa jartzeko tarte espazio temporala hartzea, nolakotasunari ere arreta jarri alizateko, ez? Digitalizatu daiteke era batzuetara eta beste batzuetara, ez? Eta horre ere, Gorkak aipatzen zuen bezala, marko ugari egon daitezke, batzuk agian agerikoenak ez direnak, baina ez baliorik ez dutelako, baizik eta beste dinamika batzutan mugitzen direlako, eta agian normatiboenak eta presenteenak eta berehalakoenak eta errazenak diren horiek ez dira hain zuzen gure erakunde, gizatalde, dena delakoaren helburuei zerbitzu honena egiten dietenak, ez? Orduan, nik gaitasunen artean nabarmenduko nuke pixkat hori, ez? Erritmoak eta kuestionatzeko gaitasun hori eta arreta behar duen horretan jartzeko, tarte hartzeko gaitasunat bat baldin bada hori, hori nabarmenduko nuke. Oso ondo. Aipatu dituzuen ideia pare bat kartzen saiatuko naiz, alde batetik Mirenek aipatu du momentu batean librezale eta nolako bilerak eta egiten dituzten, aipatu dugu teknologia asko batez ere igual norberaren erabilerako datozenak erabiltzen ditugula gehiegi pentsatu gabe, eta WhatsApp edo horrelakoak. Eta librezalek garbi erakutsiko digu, badaudela alternatibak, erraminta nagusientzako badaude bestelako alternatibak, berez gehienetan eta ekonomiari, leheno esan dugun oztopo ekonomikoari ere aipamena eginez doainekoa izaten dana, baina eraberean bestelako eskakizun batzuk ere badauzkanak. Aukera izaten dugu erraminta jakin bat lainoan edo beste enpresa baten arabera eukitzea eta behai ordaindu eta beak dena txukun jarriko digu, baina datuak aruntza dijoaz, gure datuak, enpresarenak, erakundearenak eta auskaloz egiten nahi dian behaiekin, auskalo ez, badakigu egiten nahi dian behaiekin. Badaukagu software librearen edo antzeko zean egitura, baina horrek ere azkenean norberak bere
azpiegiturak, erakundeei buruz ari naiz orain, bere azpiegiturak, bere zerbitzariak, bere software librea egokitu, eraldatu, gure beharretara ekarri, horrek badauzka, ulertzen dut, bere onurak dauzka, baina baita ere bere oztopoak edo nola ikusten dezute bideo noraino edo erraminta nagusiekiko kritiko izate hortan, noraino jo behar dugu software librearen alde, dena gure azpiegituretan egotea, nire zerbitzaritan, nire nola ikusten duzue ekilibrio hori edo. Ez da bat ere galdera erresa, ez? Hori, leno Gorkak aipatu du, azpiegiturak ez dira merkeak. Orduan, zuk euki behar baldin baduzu propioak baliabide guztiak, hori oso garestia atera daiteke. Software librea hor dago. Software libreak aukera asko ematen dizkigu, baino zailtasunak ere egon badaude. Ez? Software libreak beti ez dauka funtzionatzearen garantia erabateko bat, ez dakit, askotan bizirik dagoen softwarea, jendea aldatzen ari da etengabe gauza berriak sartzen, eta horrek dauke, batzutan ezin ziurtatzea horrek funtzionatuko duela. Orduan, testuinguru batzutan zailtasunak izan ditzake hori erabiltzeak. Nik behintzat aldan neurrian software libre erabiltzearen aldekoa naiz. Baina bai ikusten ditut batzutan zailtasunak sortzen dituela. Segura askona beste batzuk erabili dituzue gehiago, esperientzia asko handiagoa daukazue eta beste gauza batzuk komentatu ditzakezue. Bueno, niretzako beti soluzioa kolektiboa da, ez da individuala, eta erakundei eta proiektu kolektibo esari garenean, bilatu behar dira eta ikusi zeharkatzen dituen, eta burujabetza eta teknologia burujabetza perspektiba jartzen baitu mahai gainean, behiratu behar da dezentralizazio ardatza, alde batetik, hau da, teknologia horiek zen olako, independentzia, autonomia ematen diguten, puntu batean, eta bestea da, bideratze determinismo maila edo autonomia maila ematen diguten, beste perspektiba da, eta biak gurutzatu daitezke, baina, hau da, horrekin ze askatasun ematen zaigu guri nahi dugun hori egiteko, edo ze mailatan gaude determinatuak, gauza konkretu batzuk egiteko. Orduan, bi ardatz horiek gehitu aldizkion guztiak, gure erakunde edo herri mugimendu edo danalako horretatik, horiek pentsatuta nahikotxo daukagu. Osea, ematen digu ideia bat zer egin. Askotan, software librea gurutzatzen da horietan guztietan, bereziki dezentralizazio maila altua eskaintzen dutelako zenbait tresne, eta baita ere autodeterminazio edo nolabait erabakiak hartzeko gaitasun handia ematen dutelako. Ahaztu behar ezin dugu gainera software libreak idatzen duela interneta. Bai, hau da, azpiegitura gehiena eta fidagarritasun handieneko sistemak software librean egina daude, hau da, internetek ezingo luke funtzionatu software libre gabe, baina gero errealitatean ere baditugu erronka batzuk, hau da, batzutan eskaintzen zaizkigu tresna batzuk doainekoak edo doainaren pertzepzioa dutenak txertatzen ditugunak enpresetan edo proiektuetan, ez dana horrela, hau da, erabaki almena hor gutxi dago, momentu batean inkluso erabaki badezakete kobratzea eta hor umezurtz edo pixkat ukituak egongo gineke, eta askotan erabaki horiek ez daude gure esku. Zentzu horretan, nik edo apostu handi bat egingo nuke software librearen alde, baita ere kulturaren perspektibagatik, bai euskararen gatik, baita ere sinesgarritasun handia daukaten tresna direlako, hau da, pieza gehienak, hor, benetan, interneteko pieza gehienak software libretik pasatzen dira, baina gero pragmatismoa ere beti dago, eta inoiz ez da soluzio individuala, hau da, erabakia edo nolabait, esaten pertsona batek ez erabili edo ez dakitxe, bueno, hor, eztabaida horietan ez dakit
merezi duen denbora gatza. Niretzako interesgarriagoa Marta G. Franco proposatzen duen perspektiba bat, da konturatzea ere nola lapurtu diguten, hau dena, eta aldi berean, adibidez, igual, jendea konbentzitzeko edo jendeari argi uzteko segurtasunaren perspektiba erabiltzen ari diren honetan, hau da, segurtasunaren markoa indartzen ari dira, hau da, kaleak seguruak egon behar dute, baina segurtasuna zer da? Segurtasuna da etxe bat eukitzea, osasun publiko ona eukitzea, hezkuntza publiko desente bat eukitzea, eta software eta teknologia eta elikadura, nahi badezue, hobeto, ere bai, desenteak eukitzea. Eta hori da segurtasuna. Segurtasunaren marko horretan sartzen gara denekin, ez? Zibersegurtasunaren perspektiba batekin, edo segurtasunaren bestelako zea batekin, ez? Eta adibide hori erabili nahi dut, esateko, adibidez, baditugula adibide potenteak Euskal Herrian, adibidez, Sajaun elkarteak egin duena, dela elikadura, sukale komunitarioak erabiliz, sortzen ditugolako, ez? Komunitateak, non jendeak taper eskari badagoen, elikadura subirautza lantzen da, oda tokiko eta ekologikoa aldela erosten da, banatzen da, eta dena aplikazio batekin egiten da. Eta aplikazio hori hemen Euskal Herrian sortu da, guretik sortu da, eta sortu da gaina bai sukaldarien beharretatik, baita ere komunitate horiek daukaten beharretatik, eta baita ere hor bazkide edo komunitate horiek sortu den behar horietatik. Ez da aurretik pentsatu, diseinatu, baizik eta pentsatu da hortik. Orduan, gaitasun horiek ikustea martxan da pasada bat. Eta uste dut, zentzua ematen diotela informatikari izateari, nire kasuan, bai? Eta batzutan ere, oso abstrakzio maila altua dagoelako egiten dezunetik, ez? Emaitzara, ez? Eta horrelako kasuetan ikusten da nola egiten ari zaren on edo txar, bai? Komunitate bati. Orduan, zentzu horretan, nik perspektiba hau nahiago dut eduki beste bat baino, ez? Nahi baliogarria zait. Eta pragmatismoa aipatzen dudala, uste dut ere konturatu gara zer kendu diguten, nola baita esateko, bai? Orduan, internet, eta esaten dugunean, gauza guztiak ezingo dira egin. Gauza guzti ezingo diogu atenditu era berean, pixkat edurnek esan duen bezala, azpiegitura oso garestia dira, baina guk azpiegitura publikoak izan genituen, edo antzekoak izan genituen, bai? Izan Euskaltel edo Telefonika, kendu ziguten, bai? Orduan, planifikazioarekin eta antolaketarekin eta publikoarekiko aliantza batekin uste dut aukera egon daitekela berriro azpiegitura, ez dakiz ze mailatakoak eta ez dakiz ze eskalatakoak, baina gureak propioak ere inkluso maila horretara eskuratzeko. Eta uste dut ez dugula beldur eduki behar horretan ere begia jartzeko, bai? Gero egunerokotasunak erakunde batean erabaki onak hartzeko pentsamendu horiek, igual ez alboratu, baina behintzat jokoan sartzen dituzu, baina beste leku batea eramaten dituzu, bai? Baina buruan auki ditzakegu, adibidez, kontratatu behar dugunean zein da gure proveedoreak, ez? Zein diren gure proveedoreak. Euskal Herrian baditugu, Abaia bezalako edo Izarkon bezalako erakundeak ematen dutena zerbitzua, internet zerbitzua, eta beste hainbat zerbitzu, Zergatik ez pentsatu horretan behintzat, ez? Eta horiek egituratzean, eta bar. Ez da gustatuko honetan. Oso interesgarria iruditu zait, eta gaina galdetzen balin badet, espero dezakedana da erantzuna jasotzea, hortaz, eskerrik asko. Nik barkatu, gai honekin, batzutan irudikapena daukat, planteatzen dela software librea dela kontu ideologiko bat, ez? Edo ideologiagatik egiten den autu bat, beste gainerako eragozpen edo kostu batzuei aurre egiteko preste egonda, norbere balioekin badatorrelako edo, bestelako autuek ideologiarik izango ez balute bezala, ez? Eta orduan, balorazioak egiten sartzen gerenean, ez? Kostu onura balorazioak egitera sartzen gerenean, nik esango nuke software librearen kasuan agian kostu ekonomikoak ditugula oso presente, transparenteak direlako eta ikusten direlako guztiak, ez? Eta aldiz, bestelako soluzio batzuetan, agian kostu batzuk azpirago daudenak dira, ez? Gorrek aipatzen zuen aldaketa kostua. Gu doaneko hornitzaile batekin hasten bagera, gure erakundeko azpiegitura digitala, lainoa eta korreo elektronikoa, eraikitzen doan eskintzen digulako ez dakitzen bat arte, eta gure arako balio dugu txikia garenez,
baina bihar etortzen bazaigu, esanez, gure erabilera ikusi kobratuko digula horren beste, eta kostu ekonomiko horri aurre egiteko gaiz gara, hor aldaketa kosturi ezin izan dugu aurrikusi bere momentuan, ez? Eta beste erabateko irtenbide baten aldean jarri izan bagenu, agian ez genuen hautaketa berdina egingo, ez? Edo segurtasunaren kontua aipatzen dugunean, ez? Edonork ikutu dezake software librea, edonork alda dezake eta berriz bestea ez, edo aldatzen da jakin gabe, eta gaur egun, geroz eta zerbitzu gehiago, lainoan erabiltzen ditugun honetan, hori software privatibotik ere esan genezake berdin, ez? Ez dugu guk aukeratzen adimen artifiziala sartzeagatik elkarrezketan chat GPT-ren ze bertsio erabiltzera goazen, edo Claude-en ze bertsio erabiltzera goazen, edo hezkuntza tresnetan, matematika ikasteko zerbitzuak, noiz egingo duen aldaketa bat bere lainoko aplikazioan, ez? Eta kontrol hori galdu dugu, eta hori onartua daukagun horri batean, ez? Bueno, ez dakit oso ondo zerren truke aldatzen da hori, eta hobetzeko izango da. Baina software libreari begiratzen diogu beste begirada bat horrekin, ez? Segurtasun falta eta. Ez nahi dena da, pixkat ikuspegi hori ere, balorazioa egiterakoan, batetik edo bestetik, bideari ekiterakoan, fokoa jartzen dugunean, jarriko bagenu, ez? Benetan gure egitekoak betetze horretan eta gure egiteko hoietan ze balio, ez? Gorkak aipatzen zuen ze bisiorekin egin nahi ditugun egiteko hoiek, hor agian software libreari beste balorazio mota bat egitea egokitu daitekeela. Oso ondo. Pixkanaka emaitze joan behar dugu. Gai desberdin ugari landu ditugu, alde batetikan enpresaren helburuak eta nondik norakoak, oaintxe azpiegiturak eta horrelakoak, zeharka ere komunikatzeko moduak aipatu dira, eta agian galdera honekin jungo ginateke bukatzen, berriro ere kanpo beste erakundeek eskaintzen dizkiguten doaineko diruditen aukera horiek dialata. Eta gainea badago uztailaren 10ean ikastaro bat, udako ikastaro bat honen inguruan, baina hemen gauden ez ere galdera luzatuko izuet. Azken aldian, asko hitz egiten da, hainbat sare sozialetan, batez ere erakunde publikoek, noski enpresa pribatuk ere bai, baina batez ere erakunde publikoek beren komunikazio publikoa nun eta ze sare sozialetan eta nola bideratzen duten. Ez da, gehoz eta, jende gehiago eskatzen die ez egotea sare sozial jakin batzuetan, Isa edo Facebook edo horrelakoak, baina berriro ere esango dute, baina eske jende guztia hemen dago, ez da, pixkat, doainik da, eta jende guztia hemen dago, nola ikusten dugu kontua, nola ikusten ez dute zuek kontu hau. Igual hemen Mirenen esparruagoa dau. Igual tokatzen zait, ez? Bai, denak hor daude hori bada autobetetako profezia, ez? Paradigmatiko bat, ez? Referentziala. Honen inguruan, esango nukena da, komunikazioaren teorian asko erabiltzen diren baieztapen batzuk irutzen zaizkit esanguratsuak testu inguru honetan, eta dira ezin dela ez komunikatu, da bat, eta bestea medioa dela mezua, ez? Eta zentzu honetan, honekin esan nahi dudana da, esaten dugun horretaz gain, edo erakunde batek komunikatzen duen edukiaz gain, komunikatzen duen horretaz gain, nola, noiz, edo ze medio, ze kanalen bitartez komunikatzen duen horrek ere baduela balio komunikatibo oso esanguratsua, ez? Teoriko batzuen ikuspegitik edukiak berak, baina balio komunikatibo handiagoa. Zentzu honetan, mezu bat bidaltzerakoan, batematia aurrez aurre esan, edo idatziz esan, ez berdina dela, onartzen dugun bezala, berdin pasatzen da, plaza batean edo bestean komunikatzeko autua egiten dugunean, ez? Plaza batean edo bestean komunikatzeak diferente komunikatzen du eta esanai ezberdinak ditu. Eta zentzu honetan, askotan, hartzen ditugu plataforma digital hauek plaza publikoa balira bezala, ez? Publikoan esatea, bada Ixan esatea, edo publikoan esatea, bada Instagramen esatea. Eta plaza publiko bat, herriko plaza bat, edo norko okupatu eta bere mezua, speaker's corner klasikoa baita, ez? Norberak bere adierazpen askatasuna aurrera eramateko erabili dezaken espazio publiko
bat ez dira plataforma hauek, ez? Kasu hauetan, jabe den korporazioak ezarritako baldintza oso zehatzetan, irakurri gabe onartzen ditugun horietan, operatzen duten espazioak eta testuinguruak dira, eta zentzu horretan baldintzatzen dute eta modulatzen dute erakundeak erarazi nahi duen edukia eta mezuaren esanahia azkenean, ez? Zilegi diren edo ez diren, itzultzen ez hasierara, pixka bat erakundearen, egitekoaren edo elkartearen helburuen arabera. Izan daiteke. Baina edozein kasutan, baloratu beharreko zerbait dela, nabarmenduko nuke, nun, esan nahi dugun hori, nun esango dugun, ez? Zezen plaza batean esatea, edo futbol estadio batean esatea, edo herriko plazan esatea, edo legebiltzarran esatea, gauza bera ez da berdina. Orduan, hauetan ere berdin pasatzen da, ez? Eta orduan, kontuan izan beharko genukena erakundeek da, egotea, ez egotea bezainbesteko autua dela. Ez erabakitzea ere erabakitzea bada, joatea ez erabakitzea, geratzea erabakitzea da, eta zentzu honetan plataforma hauetan egoteak eta plataforma hauetan jarraitzeak esan nahi bat badu, edo komunikatzen du zerbait. Orduan, baloratu beharko duguna da, duen esanahi hori edo komunikatzen duen hori, baden guk erakunde bezala, talde bezala, helarazi nahi dugun edo komunikatu nahi dugun hori. Eta agian bada, orduan zilegi dira. Baina galdera baldin bada, gizarte demokratiko baten, erakunde publiko batek, era honetako plataforma batean egin beharrote duen bere komunikazio publikoa, nire ustez ez argi eta garbi. Ez dago justifikaziorik, esan bestela, gizarte demokratiko baten, erakunde publiko batek autu hori egitea justifikatzen duenik. Bueno, esan bezala, uztailaren 10ean ikastaro bat dago honi buruzkoa, pentsatzen etor ere honelako gaiak gehiago sakonago landuko ditugula. Amaitzen joan behar dugu, iruditzen baldin bazaizue, gai ugari atera dira, eta agian, ez dakite, nire irudipena dan, edo ez dut esan nahi ezkorrak izan girenek, ez da gutxiago ere, baina eraldaketa digitaleko prozesu bat hasi nahiko lukeen erakunde txiki ertain bati ze gomendio eman diezaiokegu gaur egunetik. Motxean, Ikasteko. Hori beti, gaina digitalitatea tartean dagoela, beti da. Hori da, format dugu, jakiteko zertara iritsi nahi dugun, kritikoki begiratu behar dugu, nora eta zergatik eta zertarako iritsi nahi dugun horrea, eta ondo aztertu, zelan bat zehaztu, horrea iristeko, eta hori egin ahal izateko, ezagutza batzuk beharrezkoak dira, eta horregatik sortu da zuzen ere masterra, ez? Bai. Ni ere pixkat hortik, batez ere zertarako horretan jartzea fokoa, ez? Zer da prozesu bat digitalizatzean bilatzen dugun helburua zehazki zein da, eta helburu hori batzutan operatiboa izango da, baina batzutan bestelako osagaiak ere izango ditu, ez? Hoiei ere arreta jartzea, eta eraldaketa digitalak ez dula zertan suposatu behar bat-batean dena goitik bera aldatzea. Txikitik ere badirela hor egin daitezken esku hartzeak eta batez ere helburu horiei bideratuta bide horretan eramango gaituztenak. Nei bi gauza etortza eskit bi eskala oso ezberdinetan. Bata da bide horri teknologikoa diseinatzea. Eta diseinatzeneko, ikasi behar da, edo gaitasun horiek eskuratu behar dira, integratu behar dira erakundean, edo masterrea apuntatu, horrelako. Esan eskuratu behar dira gaitasun horiek, baldin eta etxe barruan horrelako prozesu bat gidatu nahi bada. Eta azken finean da, helburu zehatzak identifikatzea, helburu horiek gero proiektuetan eramatera, eta proiektuen baliabide, data, dena definitzea, eta epe batean horri jarraipena ematea.
kanpoko laguntza behar den, ez den, horrelako gauzak identifikatzen laguntza. Eta hortarako hasi gaitezke bideo horri simple batekin, iaia motivaziotik eta hainbat gizataldean dauden pertsona mota ezberdinekin jakintza kolektibo hori betatuz, eta behar denen kasuetan kanpoko jakintza integratuz. Baina hortarako ere jakin imar da. Noiz behar dugun laguntza kanpotik eta noiz barrutik egin dezakegu. Bai, orduan bideo horri teknologikoaren bidea da, estrategia oso bat garatu behar denean, lehenengo pauso bezala. Bai, baina beste gauza bat, eta oso xumea da, eta uste dut erakundetan ere baliagarri izan daitekela, dira neurri edo gai zehatzak landu nahi baitugu, horrei atentzio berezia jartzea. Eta nahi gustatzea eta adibide bezala jartzea RAP neurrien gaia. RAP neurriak dira teknologia, bereziki komunikazio, sare sozialei lotako komunikazio teknologia guzti hauek, orain eztabaidan daudela, IXA, Instagram erabili, ez erabili, ze kanal, ez pixka bat orain mirenek bestera batean laburbildu duena, ze tresna erabiliko ditugu edo nola erabiliko ditugu, edo batzuk nola ez, eta RAP neurriek adibidez hori egiten dute, identifikatzen dute, hau da, tresna privatibo horiek, beraientzako kaltegarria direnak, Instagram, IXA eta horrelakoak, nola utzi erabiltzen, edo erabiltzen badira, nola paliatu horien, Orduan, oso pragmatikoa da, esango ditut, zein dien RAP neurri horiek, baina adibide bezala, bai. Esan nahi duana da, ekintza oso konkretu eta zehatzetan ere eragin dezakegula. RAP neurria dira, adibidez, erabili behar badituzu ondo, baina ez sustatu, hau da ez jarri ikonotxoak, loturak zure gogunean, eduki esklusiborik ez sortu, hau da ez bota sare horietara, bakarrik sare horietara zure edukia, baizik eta denentzako berdin edo denentzako ere bota, eta inoiz ez pagatu, hau da ez sartu horiek ordaintzeko mekanismo horietan, emango lizuketena berez edapen handiagoa, edo ordaindutako edapen hori badakigu leku batzuetan, adibidezmeetan, iristarazten dutena mezua beste leku batzuetara, ez? Hiru neurri simple horiek dira adibide bat, arazo bat dagoenean erantzun bat emateko. Oso pragmatikoa dira eta baliagarriak. Beste edozein arazo teknologiarekin harremanetan, zen harremana da, teknologia askotan botere harreman bat ere bada. Bueno, harreman horietan guztietan, teknologiarekin dazkagun harreman horietan guztietan, egin daitezke horrelako RAP neurri antzekoak, oso simpleak, baina hortarako ere jakintza behar da, eta edo eztabaida edo ezagutza horiek bideratzeko. Eta uste dut, bi maila horietan, bata oso espezifikoa RAP neurrien adibidea erabilita, eta bestea bideo horri teknologikoarena, baliagarri direla edozein erakundeetarako. Oso interesgarria, eta gainera esango nuke saioa izteko oso egokia izan diala. Iruditzen bazaizue, galderaen bat egin nahi belin badezue orain, chat bitartez egin dezakezue, eta bestela, ia iritsigea aipatu dugun ordura, galderarik ez balego. Bai, badirudi. Galdera bat sartzen ari dela. Bueno, bitartean eta bide batez ez animatu jendea masterrera bintzat begiratu bat ematera, ez? Pixka bat planteamendu honekin osatu dugulako, ez? Bai. Digitalitatea, digitalizazioa ekartzea edo moldatzera, gorrek esaten zuen bezala, ez? Erakundearen bide estrategiko horretara edo, horri ekarpena egingo dion digitalizazio eredu bat proposatzera, ez? Orduan, bueno. Baltzen zait, hemen. Barruko jakintzaz gain, masterrenak ere asesoria moduko enpresak sortzeko ere baliagarria izan daitekela iruditzen zaio, ez da galdera bat, baina, bai, izan daiteke eta egia da, ikusten denok batez ere gorkak zeharka aipatu du, askotan beharrezko jakintza guztia ez da gure erakunde barruan egongo, eta kasu batzuetan, bai, olako asesoreak edo zeak egon daitezke bai, eta berez, bai, masterrak profil hori ere
landu dezake, nolabait edo lantzen lagundu dezake, bai? Oso ondo, eskerrik asko denoi, hiruoi, zuen ekarpenengatik, iruditzen zait oso interesgarriak izan diala, eta askotarik, alor desberdinak landu ditugula, eta esandakoa, solastu EU saio hau masterraren arira egin dugu, UEUk beak badauzka digitalizazioarekin lotutako beste ogaintxe bertan pare bat udako ikastaro, eta animatu zaitezte, eta beste bat arte. Eskerrik Oso asko. ondo, eskerrik asko. Oh. Bueno, mila esker. Aio.